Berdintasuna defendatzen duen legea badugula. Eta honek garbi asaltzen du ba, administrazioak berdintasun gai honekiko ba, duen ardura, ez? Egia da, marko legeak, hitzak, asmoak eta ideiak eta biltzen ditula, baina benetako erronka hitzetatik e, ekintzetara jotzea e, dela. Eta horretan, administrazioak eta badaukagu benetako ardura erronka horri erantzuteko ba gaur eh, proposatzen ditugu edo argitera ematen ditugu badiru laguntza lerro hauek. Esan eh, aldundiarentzat eh, berdintasuna eh, ba gai estrategikoa dela eta emakumen eta gizonen eh, benetako berdintasuna lortu nahi du Gipuzkoako foru aldundiak. Eta e, garbi auki behar dugu berdintasuna bizitza osoa, e, ze, berdintasunak bizitza osoa zeharkatzen duela, eta horretan gure bizitzako esparru guztietan e, landu egin behar dugu berdintasun hori. Bai e, alor e, sozialean, politikoan, ekonomikoan, zein kulturalean ere. La igualdaz e, esun un tema estrategiko. Para, para la Diputación Foral de Guipúzcoa en esta nueva legislatura y que de alguna manera pues, eh, pues, eh, eh, con este tipo de, de ayudas lo que hemos pretendido eh, para este nuevo ejercicio 2016 pues fortalecer de alguna manera las dos ayudas eh, que ya existen y que ya conoce bien en la sociedad. Por un lado deciros que el presupuesto de, de la dirección de, de igualdad eh, ha aumentado en un 15% con respecto respecto al 2015 y dentro de este montante global se encuentran las ayudas que, que hoy damos a, a conocer y que también pues, han, tienen un, un aumento notorio, un aumento importante en el montante de, de cada una de las, de las líneas de ayudas. Eh, los beneficiarios son dos principalmente, los ayuntamientos y las asociaciones, como os he dicho.